Hasiko dugu azken aurreko gaia. Azkeneko gaia 2 orduko praktikatxo bat izan behar da, eta azalpentxo batzukin. Kasi, hau izan behar da azkeneko gaia. Maiatzerdian hasten dira azterketa, berala gaude ja. Azkeneko klasetan. Azkeneko gaia, nire atal zenbaki horietan, 9. atala, potencia electrónica. Electrónica de potencia. Potencia electrónica. Dano gaudez nahi txiko dugu igual. Ez mazitzen buztan, bai. Bale, gaur sarrera egin behar dugu. Eta nik uste dute nahiko goizaterako galela. Nik teleko ikasi nuen. Telekon seinale txikiak, seinalea prozesatzen, beti potentzia bajuko gauzekin, eta irakasgai hau irakusterakoan, pues hau ez nuen inoiz ikasi, eta gauza interesgarria da. Oso gustukoa dauka, egia esan. Potentzia elektronika, horrela ikusita, ez zer ez badakizu, nire kasuan bezala, eta suposatzen duzuen kasuan bezala ere bai, baditu didela, pues, potentzia handiko zirkuitoekin aritzea, ez? Ezaugarria hori izan behar dela. Baina, sarreran esan behar dizudan bezala, potentzia elektronikaren definizioa izan behar da gehiago berain aplikazio nagusiagatik. Aditu behar bai potentzia handiko zirkuitoekin eta potentzia handiko voltaiekin eta intensitateekin eta bar, baina definizioa izan behar da berain aplikazioagatik. Beratzi bat, ja, sarrera, bertan geratu behar gara gaur. Sarrera. Esan bezala, ez dakite, definizioa dan, edo eta potentzia elektronika bakarrik aplikazioetan erabiltzen delako, edo horra xe daukagu, eskema, potentzia elektronikaren eskema, zergatia. Potentziarekin aritzea izan behar da. Esan bezala nik teleko ikasi nuen, eta nik seinaleekin zan. Potentzia bajuko goixekin, baina hemen potentzia prozesatzea behar da, potentzia hartzea eta potentzia hori prozesatzea, bihurtzea, eta potentzia bihurtze eta prozesamendu horretan guk potentzia gutxi galtzea. Hori oso garrantzitsua izan behar da. Gauzak egitea potentzia asko galdu gabe. Potentzia. Helburua. Sistema batek. Ja, nola duzen, sistema batek. Definizio bezala, ja. Sistema elektroniko potentzia sistema batek. Hau izan daiteke bateria bate, edo zein gauza. Sistema batek. Beste batera, edo honek sortzen duen potentzia, bigarren batera, hau izan daiteke iturri bat, bateria bat, hau eta hau beste bat. Baina, bueno, bigarren sistema hontara, honek sortzen duen potentzia harutza transferitzea, gure potentzia sistema honekin, hemen aritu bergea, honek sartzen duen potentzia, harutza transferitzea, horlaxe, potentzia. Ba ez, potentzia duze. Tensioak, intensitateak, batez ere intensitatea. Ahalik eta galera txikinarekin. Potentzia edo indar hori fluxu horren prozesamendua edo kontrola da, izango zen potentzia elektronikak egiten duena. Potentzia fluxuaren kontrola. Potentzia fluxuaren, el flujo de potentzia, kontrola. Orduan bai, potentzia handiko zirkuituak dira, baina baina helburua potentzia hori kontrolatzea eta prozesatzea, mugitzea, alde batetik bestera bihurtzea. Honek sortzen duen potentzia, PI, honi ailegatzen zaiona, PO baldin bada, eta ahalik eta modu eraginkorrenean. Osea, guk sistema honek berak ahalik eta potentzia gutxiena gastatu potentzia hori prozesatzerakoan. Nik uste dute, gauza argiena izan behar dira, adibide ezberdinak ikustea. Adibideak. Zeren gauza hauek badiru dite, ez direla existitzen, baina hau hiri esker funtzionatzen
gauza guztiak, hemengo argiak, berogailuak, mugikorrak, mugikorretan pantailak ikusten ditugu, filtroak, abiadurak, seinaleak, bideoak, eta bar, baina hor bertan dauden horrelexeko sistemak gauzak bihurtzen daudelako funtzionatzen dugu. Adibideak, adibide simplena, bateria bat, BC, eta iturri bat, eta beste bateria bat kargatzea nahi dugu. V bat, bateria bat, kargatzea hemen ditxe. VI, jarraia, izan daiteke, sistema bat, iturri bat, sistema bi, beste iturri bat. Hau adibidez, 48 voltiokoa, hau 12 voltioko bateria bat, eta kargatzea nahi dugu. Hau ez marraztu ez duek. Hemen, hau baldin bada, hau ez marraztu, 48 voltio, hau 12 voltio. Eta nahi badegu hau kargatu, jartzen dugu hemen erresistentzia txiki bat, intensitate potolo bat sortzeko, eta kargatuko dugu. Baina, hemen erori behar dira, hau 66 voltio. Osea, errendimendua izan behar da, 125 baino txikiagoa. Bai, baina ez. Beste modu batera, eta gauzak ondo egin beharko dira, ahalik eta errendimendua handiarekin. Beraz, bai, beha, keto. Ez dugu galdu behar potentzia guzti hori, 175, bakizte potentzia dirua dela, orain arte irudikatuko dugu horrelaxe bihurtzaile bat, dela kasu honetan, intensitate DC ematen duenez, DC bihurgailu bat edo eta potentzia bloke bat, eta ideia hauek bali behar digu gero sailkapena egiteko. DC iturri bat, kargatzeko beste DC iturri bat, intensitate finko bat jarrita, ahalik eta errendimendu handienarekin, DC egoera bat izan daiteke, kasu honetan. Bigarna, demagun badaukagula, berriz beste iturri bat, DC berriz, VI DC, eta kasu honetan nahi dugu elikatzea. Txartel bat, zuek egin duzuen adibidez proiektuan, edo beste duzen gauza, beste osagai elektroniko bat, irudikatu berut karga batekin, RL. Nahi dugula elikatzea, baina tensio finko batekin, ez dela balio ontakoa. Behar dugu tensio bajuago bat jartzea, VDC. Hau arituko bere lanak egiten, intensitate gutxiago edo gehiago eskatzen, baina finkatzea nahi dugu. Hau baino txikiagoa izan da. Eta hemen ere behar dugu bihurketaren bat egitea, tensio hori hortan bihurtzea. Hemen berriz erresistentzia bat jartzen badegu, potentzia pila galdu behar dugu, osea, errendimendua bajua, beraz, egoera hau ere izan daiteke. Bateria hauek izatea, eta beste tensio batekin zerbait elikatzea, egonkor, eta beste gauzatxo bat. Bateria hau ere bere karga galtzen joaten denean, UV joaten da jaisten, eta honek kontuan hartu beharko du hori, nahiz zerbait jaitsi hau mantendu, gauza guzti horiek dira. Egoera hau ere izango zen, sailkapen bezala, DC sarrera bat, DC irteera bat, kasu honetan, tensio egonkor bat bezala. Hemen helburua DC baina intensitatea matea, hemen DC baina tensio bat mantentzea, hoxe izan daiteke. Beste bat, batzuk, zazpiren bat edo jarri behar ditugu. Beste gora, izan dezakegu gure tresna elektronikoa, RL, behar dugula egonkor elikatzea, baina posible da, iguale, orain ez izatea bateriarik, baizik eta sarearen elikadura, V sarea. Alternoa, behar dugula jarraian bihurtzea, tensio baju batekin, hemen 300 voltioko hori bihurtu beharko dugula 12 voltiotara, beste bihurketa bat. Hau ere, bertan daukagu, portatilak konektatzen dugunean kargatzeko edo funtzionatzeko, egoera bitxi izango zen. AC, lehendabiziko sistema dela, eta bihurketa bat DC, tensio egonkor bat emanez. Beste bat, ia. Edo nahazten baldin baditugu sarea eta bateria bat kargatzea, bueno, honen antzekoa, saretik, V sarea, alternoa, eta tensio altukoa, nahiko garen du gure portatilaren bateria kargatu,
amai voltetara, hemen intensitate bat finkoa behar dugu jartzea, ahalik eta modu eraginkorrenean, eta hemen sailkapen bezala bihurketa hori izango zen. AC, BC, baina intensitate bat emateko, tensio bat egonkortu beharrean. Plaka fotovoltaikoak ematen duten tensioa DC da, jarraia, oza, DC konstantea, DC da. Eta sarera sartzeko, V fotovoltaikoak, gure plaka fotovoltaikoak ematen duten tensioa, DC da. Nahi degunean sartzea sarera, kasu honetan potentzia arutza emarko da. Hau, bigarren sistema da, V sarea. Eta potentzia sartzeko, behar dugu sinkronizatzea hemen sortzen dugun seinale alternori, eta intensitate bat azen bihurtu beharko dugu, osea, sortu beharko dugu sinkronizatuta honekin potentzia arutza pasatzeko. Orduen, helburua ulertzen duen beste potentzia sistema izango zen, sailkapen honetan, DC, AC, eta intensitate AC bat honekin sinkronizatuta ematen duelarik. Zer gehiago? Antzeko egoera bat, baina intensitatea eman beharrean, tensioa egonkortzea, baina alternoa. Behar izan behar dugu adibidez motor bat kontrolatzeko, egoera bat izan daiteke. Gure tensio fotovoltaikoa. Erabiltzea motor bat elikatzeko, hemen tensioa AC bat. Sortu beharko dugu, kontrolatuta, DC eskarrerako iturri honekin. Beraz, hemen DC, AC, bihurketa bat gabiltza egiten, tensio alterno bat sortuz. Beste goera praktiko bat, eta nik uste dut biltzen ditugula denak, haize sorgailu batean, haize sorgailu batek sortzen duen energia, sarera sartzerakoan, egoera hoiz izango zen, hemen txebaldi maoka gure haize sorgailua, sortzen duela bere tensio eta intensitateak alternoak, frekuentzia batean, ez dela izan behar gure sarearena, V sarea. Funtzionatzen duela beste, beste frekuentzia batera, 50 hertziotara. Orduen behar dugu bihurtzea AC sarrera hau frekuentzia batean, beste AC batean, beste frekuentzia batean. Eta gainera sortu beharko dugu hemen, bigarren frekuentzia horri jarraitzen dion intensitatea sinkronizatuta potentzia erutza pasatzeko. Horren DC-DC, AC-DC, DC-AC, AC-AC, lehendabiziko sailkapena hori izan behar da, eta aplikazio pila bat. Gero badaukazte hogarretan ere bai, kotxe elektriko baten eskematxoa, uste eta aurten ez dagoela, baina hemen ere jarri behar dut. Bilduta daude hemen dauden bihurketa guztiak, baina kotxe baten eskema ere jarri dezakegu. Kotxe bat elikatzerakoan, sarera konektatu behar dugu, sarea. Eta gure bateria kargatzeko, bateria, edo battery track, ingelesez battery track daukazue, battery track, DC direla, hemen AC-DC bihurketa behar dugu. AC, DC. Behin gure bateria kargatuta dagoenean, motorra, gure gurpilak, kontrolatzen dituen motorra mugitzen hastea nahi badugu, tensio alterno bat behar izan behar dugu. DC, AC bihurgailu bat behar dugu. DC, AC bihurgailu bat behar izan behar dugu, motor hori mugitzeko. Eta ez bakarrik hori. Osea, motorra mugitzeko, kotxea mugitzeko, bateriatek arutza behar du energia pasatzea. Baina, badakizue frenatzerakoan hor sortzen den energia bateriara sartu dezakegula. Hori ikusi dute edo entzun duzu zerbait edo. Ez dakit, nola den. Bihurgailu hori bi helbidekoa izan daiteke. Eta oso garrantzitsua da,
Eta ezaugarri oso garrantzitsua izan behar da. Beraz, orain, bueltatu behar naiz lehendabiziko eskemara, eta hau bera jarri behar dut hemen. Potentzia elektronikaren funtzionalitate nagusia izan behar da. Potentzia fluxua kontrolatzea, hemendik arutza, baina reversible, itzulgarria baldin bada, gezi hau horrela izan daiteke. Potentzia fluxua alde baterik eta bestera joan daiteke nahi badegu. Esan dezake horrelaxe, bestaldera, edota itzulgarria. Eta hori da gertatzen dena, hemen bateriatik motorrera bihurgailu horrekin. Kotxe batean zer ditugu bai, argitxoak, irratiak, berogailuak, tensio bajuko elektronikak ditugu, ere bai. Tensio bajuko elektronikak ditugu. Gure bateriak energia askorekin, behar izan behar dugu ere bai, DC bihurgailu bat, bateria ontatik. Tensioa jeisteko, DC bihurgailuak, hemen elikatzeko, argiak, irratiak, zer gehiago ditugu, ez dakit hor dauden, gauza elektronikoak. Bale, hau izango zen kotxe baten eskema elektronikoa, ideia berdinekin, eta sistema hori esker funtzionatzen nahi da gauza guzti hauek. Hau izango zen potentzia elektronika. Eta gu hemen aritu berga bakarrik 5 edo 6 euro gauza hauek ikusten, oinarrizko ideiak hartuz, baina pentsatazue, osea, funtzionalitate bakoitzeko hemen aukera egon daitezke. Eta ikerketak ere bai. Unibertsitatean hemen ere ikertzen da. Orden, gauza hauek ikusita, adibide hauek ikusita, ikusi behar ditugu potentzia elektronikaren ezaugarri nagusiak. Potentzia elektronikaren bihurgailu hauen ezaugarri nagusiak. Hau gustatzen zaigula galdetzea. Orden 3 asterisko jarri behar dizkiok. Hemetxe. Potentzia bihurgailu baten ezaugarriak galdetu ditzakegu, zeintzuk diren garrantzitsuenak. Ja, potentzia bihurgailua esango dioguni, potentzia bihurgailu edo bihurgailuen ezaugarriak. Hau, teoria bezala, edo lehendabiziko azterketan, edo bigarrenean, galdetzen dugu beti. Eta da, bueno, lau gauza dira, ez dakit, txuletan eraman edo, kopiatu eskuan edo. Lehendabizikoa, garrantzitsuena, errendimendua. Zenbat potentzia ateratzen den, ematen ari den sistematik, eta zenbat ateratzen den honutza. PO, zatipe, azpi, ahalik eta altuena. Hasierako adibidean erresistentzia bat erabiltzen baldin badegu, 125 zan, adibide horretan. 175 galtzen beroan. Ez daukazen zentzurik horrela egitea, diru pila bat galduko genuke bateria hori kargatzeko. Errendimendua. Bigarrena. Hemen batez ere daukagu zer ikusia osagai elektroniko bat elikatzen dugunean tensio horren egonkortasuna. Edo, bihurtzen dugunean intensitate bat sinkronizatuta ontara, intensitate horren forma seno bat izatea eta ondo sinkronizatuta egotea. Edo eta motor hori kontrolatzeko sortzen dugun tensio zen hori. Hau da, sortzen ari garen, bigarren sistema horren sortzen ari garen tensio eta intensitateen kalitatearen neurketa. Edota kalitatea. Hau kualitatiboa izan daiteke. Kalitate ona, gutxiago, ez dakit. Hirugarren ezaugarria, hementxe sortu dana. Kotxearen frenatzerakoan sortzen den energia bateria kargatzeko erabili dezakegu, itzulgarriak baldin badira sistemak. Itzulgarritasuna, bai edo ez. Itzulgarritasuna baldin bada, itzulgarria den edo ez. Reversible. Itzulgarritasuna, hau kualitatiboa, hau bai edo ez, itzulgarria edo ez. Eta azkenik,
beste urte batzutan hau ez dugu jarri, baina aurten jarri dugu, bildu ditu hemen zenbat diru balio duen. Kostua, merezi du zenbat diru balio duen. Eta hor bildu ditugu batzuk, tamaina, eta, zer gehiago, eta volumena, bueno, tamaina eta volumena, bertian izango ziren. Garrantzitsuna lehen da biziko hirurak, hau, ez dakit. Eta adibide bezala erderako oharretan, horlaxeko tamainak dituzue. Adibide bezala. Ia, lehen da biziko adibidea, potentzia 10 batioko bihurgailutan egiten dutela lana 3,3 voltiokin eta 3 amper arte, hor tarte horretan baldin bagabiltza, hor ikusi ditzakegu zentimetroko tamainak. Erabiltzen ari garen osagaiak edo sistema hauek bihurketa horiekin edo potentzia horiekin aritzeko, tamainak izango ziren zentimetro batekoak, gutxi gora bera, nahikoak, osagaiak osartzeko, sortzen diren intensitateak eta galerari gabe prozesatzeko, izateko, eta bar. Hirurehun batio. DC, hau izango zen, DC bihurgailu bat. Bigarren aukera batean edo, bigarren adibide batean. 300 batioko DC bihurgailu batean, aritzen dela, behatu algonik ere, 30 voltio eta 10 amper, tartetan, hemen behar izan behar ditugun tamainak eta osagaiak hor sartzeko, dira 5-6 zentimetro ingurukoak. 6 jarri dut. Gutxi gora bera, 6 zentimetro ingurukoak. Eta behar izan behar ditugu ere bai, ozteko horre, alturatxoko ozteko sistematxoak ere bai. Osa, KH, altura izan behar dugu horrozteko sistema batzuk, 2 edo 3 zentimetrokoak. Beraz, volumena hoxi izango zen. 300 batioko sistemakin aritzeko. Eta eta nik hauekin flipatzen dut. 20 megabatioko AC bihurgailuak. 20 megabatiokoak. Hauek ez dakit nunde montzen erabiltzen diren. Egiten dutela lana 6,6 kilovoltiokin eta ez dakit zenbat kiloamperrekin, 2 kiloamperrekin, 2 kiloamperrekin. Hauek dira arramaiuek 3 metrokoak. 3 metroko arramaiuek. 3 metrokoak, zabalera, altuera, eta tamaina berdira, berdinen osagaiak erabiltzeko. Ideia bat izaneko bakarrik, Hamestela. Eta orain, gai honetan jarraitu behar dugun sailkapena, argibide bezala, hau izan behar da. DC, ACDC horiek izan behar dira. Sailkapen nagusia, jabetu behar dugun aguk, gai honetan, hau izan behar dira. Bihurgailuak ezberdinak izan behar dira, DC, AC bihurketa horiek egiten baldin baditugu. DC bihurgailuekin, hau egin ditzakegu bi modukoak. Erabil ditzakegu ezagutzen dituzuen osagaiak. Batez ere transistoreak aktiboan, zener diodoak, erresistentziatxoren bat, diodotxoren bat ere bai. Beraz hemen osagai horiek erabiltzen baldin baditugu aktiboan, gune linealan, esaten zaie bihurgailu linealak direla. Linealak. Esan bezala erabili behar ditugu transistoreak aktiboan, erabili behar ditugu zener diodoak tensioak egonkortzeko, erresistentzia txoremak behar izan behar dugu gauzak polarizatzeko,
kondensadore txoren bat, igual ere, non baiten. Hau da, ezagutzen ditugun osagaiak, gune linealetan erabilita, pues, bihurgailu linealak. Hauek, egiteko erraxak, simpleak, konplexuak ez, simpleak egiteko, diseinatzeko, tamaina txikikoak, baina errendimendua oso bajua. Zer erresistentzietan joan barzaigu potentzia, hauetan ere bai, zener diotan ere bai, baina, bueno, ikusiko dugu. Askotan potentzia bajutan nahi badugu lana egitea, igual ez da importa, galtzea. Beste ideia, oinarrizko ideia, teknologikoki gauzak egiteko, izan behar da. Erabiltzea osagaiak, potentzia galtzen duten osagaiak, energia gordetzen dituzten osagaiak, eta hauek kontrolatzea, beraien arteko intensitatea eta potentzia fluxuak kontrolatzea etengailuekin. Ikusiko dugu, Aurrerago ikusiko dugu nola egiten diren, baina ideia da. Potentzia gutxi behar duten osagai hauek etengailu bezala funtzionatzeko, tik-tak, tik-tak, eta kontrolatzea beraien arteko potentzia fluxua hauekin. Hauek ez dute galtzen potentziarik, eta hauek ere gutxi. Hori bai, konplexuagoak, zeren etengailu horien koordinazioa konplexuago da. Konplexuak, bueno, bai, komerzialki gauza asko daude, eta rendimendua asko zehaltua. Eta haueri, ideia teknologikoki honi esaten zaie, bihurgailu konmutatuak. Euskeraz, euskera konmutatuak. Konmutatuak, etengailuekin gabiltzalako kontrolatzen. Eta bi horiek ikusi behar ditugu sarrera bezala, ez dugu asko sakondu behar, baina orduen DC horiek horrex ikusi behar ditugu. Urrengoa, DC AC. DC iturri batetik, seinale alterno bat lortzea. Hemen ere, bi ideia teknologiko hauekin ikusi behar ditugu aukerak, linealak, eta konmutatuak ere bai. Oinarrizko ideia hau izan behar da, baina hemen ikusiko dute. Bakoitzetik adibide bat. Eta gero, saretik, AC, nahi badegu DC tensio bat lortzea, kargatzea bateria bat, edo DC tensio bat lortzea, hemen ez dugu erabili behar. Ez ideia hau, ez hau. Erabili behar dugu diodo konfigurazio bat, zuzendu behar dugu gure seinale alternoa diodoekin, kondensadorearekin mantendu behar dugu positibo, eta horrela lortu behar dugu, AC seinale bat dezen bihurtzea. Hau da, diodoak erabili behar ditugu, eta kondensadoreak. Eta izenik ez diot jarri behar. Zubi diodoa, uste dut agula, teknologikoki horrexea eritu behar. Eta azkena eta komplexuena, iturri alterno bat, bihurtzea beste frekuentzia, tensio eta intensitateko beste alterno batera, hau komplexuena hau izango zen. Baina badakizu hau nola egiten den. AC hau, ezkerreko iturriarena, AC lehen da bizi, zuzentzen dugu, AC hau, eta behin zuzenduta daukagunean, bihurtzen dugu AC. Bigarren etapa horretan, linealki edo konmutatuak erabilita. Horren hauek ikusita, horra egingo zen. Eta horren urrengo gunean ja hasiko gea, simplenarekin hasiko gea, honekin. Eta gaur ja, azken adibide bezala, zuen proiektuan egin duzuen txartela, elikatu duzuen 15 voltiokin, 20 voltiokin, ez? Eta simulazioan egonkor mantendu da beti. Adibidea,
Proiektuko elikadura. Proiek. Zuen proiektuko elikadura, horrela irudikatu dugu. VCC, hemen izateko positibo, hau lurrera konektatuta, hemen minus VCC izateko, eta simulazio guztian zehar hau egonkorra ikusi duzu, beti 15 voltio ziren. Sistema hauek onartzen dutelako hori. Hauek zer izan daitezke? Bateriak izan daiteke. Baina bateria hauek gastatzen badira, simulazioan ez da gertatu behar, baina 15 voltio horiek bihurtu daitezke 13 gastatzen diren bitartean eta orduen zuen asetasun tensio aldatzen da, zuen histeresia aldatzen da, ez? Zuen histeresia hau esaten arabera dago, oso garrantzitsua da hauek egonkor mantentzea. Kasu honetan, bateria bezala erabili dezakeguna da sareko tensioa transformadore batekin txikitu, sareko tensioa 220 voltio efikazoiek txikitu, gure 15era, V-sarea, bez? Hau, transformadore batekin murriztu, tensioa, transformadorea, seinale alterno bat, tensio bajoa batekin, eta horrengo gunean ja ikusi behar dugun, zirkuitotxo honekin, bihurtu dezakegu, AC, DC. Bihurtu dezakegu tensio jarrai batean, baina ikusi behar duzte oso perfektua ez dela. Izan behar dut kizkurdura bat, 50 marrezioko kizkurdura bat, zeren kondensadore bat kargatu behar dugu, eta hau gora eta bera doanean deskargatu behar da. Kizkurdura bat izan behar du, eta kalitatea ez da hona izan behar. Hau, nahiz eta DC izan, oraindik erabili behar dugu, erabilizakegu, horrexeko beste zerbait, DC txar bat, edo aldakorra dena, edo kizkurdura bat duena egonkortzeko, beste potentzia bloke bat, DC, ja hemen VCC egonkorrak izateko, eta hau lurrera konektatuko dugu. Hau behar izan beharko genuke, nahiko bagenu hau egonkorrak lortu. Bihurtu DC-era eta honek duen kizkurdura hobetu honekin. Eta gero, tensio negatiboa lortzeko, antzeko zerbait egingo genuke, transformadorea seinale hori berriz txikitzeko, igual hau bera erabili genezaken ezakit horrela egin dizut eskan. Uste tola dezue. Badorea. Orain, nahi dugunez, periodo negatibotan minus VCC lortzea, bihurtuko genuke AC, hau, DC batean, baina azpiko tensio negatiboekin, simetrikoak izango ziren, baina beste polarizazio negatiboarekin, honek kizkurdura izan behar du, egonkortzen badegu beste bloke batekin, honen antzekoa, DC, hau negatiboa izan behar denez, minus VCC izan behar dugu, super egonkorra, honek egonkortasuna handia ematen digulako, erreferentzia berdina jartzen bat digu hemen. Hau izan daiteke zuen txartelaren, elikaduraren eskema behar izan baduzue, hau egonkor mantentzea. Edo eta bateria bat erabiltzen badugu, erabili beharko genuke 15 voltio baino gehiago bateria bat, zeren deskargatzen denean, gero, DC batekin, hau 15era bihurtzeko, mantentzeko. Baina, bueno, hau izan daiteke, aukera bat zuek aritu zareten ariketa horretan, proiektu horretan. Eta hementxe bertan utzi behar dugu, eta hurrengo gunean ja jarrituko dugu lehendabiziko, sailkapen honetako lehendabiziko ideia honekin. Izango zirela bi hauena, nola bihurtu seinale alterno bat, DC tensio batean.